Bailan ederra izan zen baina, egoera da grabea. Erdoia eta lizuna eginda zinezarraren jabea. Zazpia marka da omen dauzkana ara gure ondarea. Hainbeste urtetan erakundeen dirurik jaso gabea. Gure zineak pasatu ditu urtetan hainbeste traba. Orain batzutan barrura sartuta sentitzen dut ikara. Hemen txedegu gure zinea eta ondare gixara. Baina ondareak ez du balio puskaka erortzen bada. Harria dago denborak jana, egurra ez dago leun. Orain arteko iraupena data auzolanean ehun. Dantza taldeak ensaiatzen du zine hontan egunez egun. Tan izainago kafean zoki bat ia noiz egiten dugu. Gure zineak merezi ditu eskerrak eta omenak. Besterik ez, bale? Hemen entzunak ditugu gure dantza maisuen ordenak. Ez ote dira gauza ederrak gure zinema onenak. Hemen barruan egin ditugu gure dantzarik onenak. Hemen tokatu zen lehenbiziko oltzara agertzea. Ez da erresa izan zinea gaur egunera heltzea. Sutan jartzean nola probatu behar omen den heltzea. Hemen eraikin berean daude zinea eta gaztetxea. Ate bakarrak bereizten ditu, hemen daude parez pare. Baino zineak historia du, denok jakitun gerade. Bertso saioak izanak dira, bestela edo zein igalde. Oltza horretan jardunak dira, Salvador ta makinere. Oltza honetan ibili dira mila zintzo eta gaizto. Egitaraua errepasatzen hasi nahi badezu listo. Bestela ere hemen montatu izan da hainbeste kristo. Salvador eta makinta gero, Silveira eta ministro. Afari ederrak egin ditugu, zuk esan dezun bezala. Izen zerrenda egon da hemen,
luzea ta mundiala, nola baite utxi behar diogu, ainorgak esan du ala. Gure zineak urte luzeetan, ala jarraitu dezala.